Festa erromatarra Irantzuko lurretan. Gazta, ardoa eta gatza. Azkonako biaduktu erromatarrean. Maiatzak 31, ekainak 1. Maiatzak 31, larunbata, Azkonan, bizita antzestua, erretzerbarekin. Arratsaldeko 5, bizita antzestua erromatar biaduktuaren ibilbidetik eta ikaskinen pasaldia. Jaitzeko gatz ekologikoen dastaketa, Nafarroako jatorri deiturako olio eta artisau ogiarekin. Arratsaldeko 8, gastronomia erromatarra eta Irantzuko lurretako ardo dastaketa. Ekainak 1, igandea, Azkona, erromatar jaia. 10 3 arte. Baskoien kanpalekuaren berregitea. Pintxo pote erromatar artisau merkatua. Urbaza handia batukadaren emanaldia. Kimu txalapartaren emanaldia. Gastronomia reino gurmeten eskuz. Gladiatorren borrokak, nabalarp. Jarduerak eta tailerrak. Kohorte lehenengoa Galizia jolastaldeak antolatua. Erromatar berantiarreko kanpamendu militar baten berreraikitzea. Erromatar armarriak margotzeko tailerra aurrentzat. Desfilea, eskaintza Jupiterri. Eraso eta defentsa maniobrak militar erromatarrak. Fotokol egin ezazu argazki bat erromar legionarioz jantzita. Goizeko 11 ogia oratzeko tailerra. Haur guztientzat, abartzutzako ogia. Goizeko 11 urbaza handia batukadaren emanaldia. Goizeko 11:30 ezagutu gladiadoreak beren armak eta armadurak. Goizeko 12 laurden gutxitan gladiadoreen eskola, 8 beltzak, lobos negros. Goizeko 12 eta laurdenetan show cooking, baserri berri jatetzea Iruña, Victor Pascual Lizar gozotegia Lizarra. Eguerdiko 1 desfilea, Jupiterri eskaintza, erromatarren eraso eta defentsa maniobra militarrak. Eguerdiko 2:30 antzezki animazioa, heriotzaren hobiak, fosas de la muerte, gladiadorreen exekuzioa, 8 beltzak eta nabalarp. Eguerdiko 2:00 artisau produktu saskien eta belaontzi paseoen sosketa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.